inauterietan parte hartu nahi duzu, Ez pentsatu gehiago! Eta Donostiako piratekin etorri! Ikusi ondorengo espota, eta animatu, ausartu! Kaixo! Donosti gau inauterian badatoz, eta denok dakigun unospatzen diren, zer gakit eta nola. Baina piratek eurtek beste proposamen bat egitea pentsatu dugu. Ara nola, inauteri alternatibo parte hartzaile eta divertida batu. Hortarako, konpartxa bat osatuko dugu, eta bertan gai bezala krisisak jarriko dugu. Eta ondorio, zuei animatzen zaituztegu, krisisaren inguruko mozorroak Monarka, eliz gizor, politikari, espekuladore, militar, edo... Lapurraz, edo txerri, ere bai, Bueno, edo bestela ere bai, ba, mozoratu zaitezke, krisisa pairatzen duten pertsona hoiengaz, hau da, herriko jendea. Baina modu divertigarri eta grazioso batean. Izan daiteke 17. Mendeko herriko jendea, trobadore, popular, artista. Aspaldiko pirata, batakon, egonari kendu, ez egonari eman, edo ezkileaz jantzi, ez antzi, krisisarekin egon arren, irudimena, festa gogoa, eta irriak, asko laguntzen dute hemen. Ikaragarrizko kurrikuluma dakaten etorkizunik gabeko ikasilez, etxerik gabeko jendeaz, etxerik amotea ikusten jendeaz, prestazio sozialak ez azkaten etxeko andreaz, edo txamponaz, edo etxetxu, edo kuraizez, edo gauza pilo bat eta zuen arzu gauza guztietaz. Orduan badaki zuen buruari eragin eta hasi zuen mozorroetan pentsatzen. Bulebareko kioskoan ikusiko gera otsaiak 17an gaue